Izaskun, zer deu? Zitaren bat? Ba bai, arratsaldeko 7:00 Amaberkinaren parrokian. Ez aldaleku, arraro xamarra zita bat izateko. Ai, entierro badan eska. Nire kuadrilako baten amagina rebaila. Ai ba, sentitzet Izaskun. Zautzaltzen nun ba. Ez? Ba orduan ez izan txorakeriarik zen nik ere nuen zautzen. Bueno, hori, beltzarekin oso ondo zaudela. Bai, beltzekin ondo, kubara joten dien eskazarrak, abestia. Ze kiratza dakarkizu gizona? Barkatu, zera, nervioa dia. Zera, klase hasteanean izerritan haste naiz, eta gero ezin jarillo gelditu. Hau, marka. Ne alduzu kolonia txantxo bat? A ber, gure aitunak esatu zuen bezala. Txantxua ez da nahikua, karri. Hori, Beharko zu? Ze kiratza. Barkatu, Asier. Baina ze usain dakarzu gaur, Xavier. Nervioen gati da. Urduri jartzen naiz eta besapeek bizitza propio hartzen dute. Ez. Izarriarena bakarrik ez. Beste kiratz bat nabari dut nik hor. Izaskunek kolonia botila buruti bera botait. Agina. Jende zerriak alaxe egiten du. Izerditu eta gainetik lurrina bota. Baina zuk izaldakizu etxean dutxatu eta usainken garri bat erabiltzen mundu guztiak bezala. Usainken garri bat? Ara, usaindu. Nik goizero erabiltzen dut. Gorbeiako zelaietako usaina erabiltzen dut. Besapean. Eta kotxean. Euskal usaina. Utziko diazu zure usaintza... zure desodorantea. Usainken garria. Bai, takian daukazu nahi baduzu. Nire takian. Eguna, Xavier. Zikiratxa. Amazonak mofetek usaino behar dute. Eli, kontsulta bat egin behar dizut, baina diskrezio guztia behar dut. Lasai, Xavier. Zu bainera masturbatzeagatik zuren eskalaguna ezin da urrun gelditu. Zi? Ez da hoi, Zer, nire besape usaina normal alda. Normala, naturala. Osea, naturala. Bakoitza bere usaina du, eta identitatearen ikurra da. Mira, Janoma miren buruzaia adibidez, 6 urtetan ez da garbitzen. Eta bere usainak agintea adierazten du, tribukoen artean. Ja. Ni Janoma mien lehen da garitzen naiteke. Eta nola konponduko dut hau? Klasea ematen oso gaizki pasatzet. Ikasle guztiak deskojonatzen, ez zaizkit. Indonesiatik ekarritako zea bat. Ukendu bat badaukat horretarako. Oi. Eskerrik asko. Tauze, besapean plaman da listo? Ez. Adi, Hiru gauza kontutan eduki hori eman baino lehen, bai? Ilunpetan, sabelutxarekin, eta gaueko 12ak eman da gero, eman behar da. Bai? Ja. Ze ba? Bestera ondorio latzak izan ditzakelako. Egiboak. Ze arraio, ze kiratz dago. Hildako katuren bat aldago non baiten hau. Mixi. Xavier, zurekin itzen nuen. Ze karri zu gosaltzeko? Kasura bat tripakio? Ez, izerdi usaina da. Sebas izan da, ez da? Mutil horrek ez aldaki dutxatzen eskola etorri horretziko, ze kristo? Ez da, ikasleak izango zian. Hormonak, bakizu, nerabetasuna, granoak... Ikasleak, tigeru zaia? Gurasekin bilean atualtu barkoet, urgente. Zer esan behartzen nian? Ez dakit, usaizik inonekin azto intzait, baina pasa gero bulegotik, Gogoratuko nesta? Joder, nik horrela ezin dut segi. Oain eman eta listo. Korazanik geratzea alda? Bai, baten badat geratzea. Korazana beko onak aldaude. Kriston usai arrao dakote, Txe. A ver. Ez dia korazanak ez, zuzea. Enaiz ni, Elik emandako ukendua da. Baina nire usaina baina hobea da, ez da? Bakipa, oso arraro, Nazkare mateuen. Badu bere punto berezi bat, Bai? Bai. Irek izazu lehioa, janko nezenean. Ze, mareatzen? Mareatzen ez, berotzen. Saldu, behola mare izugarri egiten. Bai. Ez, eseri nahi aldezu.
Eseri ez. Beste gauza bat egin nahi, Xabier. Ze, botaka? Ze botaka eta botaka. Euskal Herriko populazio hunditzeko gogoa zartzen nahi zaitu. Ze? Txortan egiteko gogoa gizona.